Aurreko mainguraren optimismoarekin, bueno, horri igual kontra egiteko, ba, hemen dago igual behar bada, ez? Zen da, euskera, blogak, sustapena. Eta ez dakit, dan, gerezia, ba, alako tanatorio, edo, ez dakit, giro triste bat, eta, bueno, basamortuko bat egiteko, ez? Euskera, blogak, sustapena. Ematen zuen, edo askotan esan da, blogak hilda daude, edo ez daude hain hilda, berpizten aidean, ez dakigu nola, nun gaude momentu honetan, blogen munduan, nahi ikustez zuzuek? Bueno, nik uste dut blogak badaudela, egia dela gaztelerazko blogak direla askoz gehiago euskarazkoak baino, eta nik uste dut, egoera dela jendeak ez duela sinesten euskarazko blogen arrakastan. Hau da, agian, eta errealitate bada, jendeak gazteleraz bilatzen duela, ingeleraz bilatzen duela, eta gehiago kostatzen zaigula euskaraz bilatzea. Hori abia puntu izanik, nik askotan entzun dut, merezi du euskaraz jartzea, eta nola dago euskarazko SEOa, eta hor dago utxune oso handi bat, jendeak zalantza pila bat ditu, eta orduan nik uste dut egoera, blogen egoera dela, bueno, batzuk saiakera egiten dutela, negozio batzuek ere estrategia bezala erabiltzen dutela, askotan elebitasuna beti bermatu, zau da, ez bakarrik euskararen aldeko apostu eginez baizik eta beti, hor oreka mantendu zergatik, ba, segurenik beldurraren gatik, ez da, eta jendeak, ba, bueno, euskarara bakarrik jotzea beldurra ematen diolako. Baina beti ere nik uste dut hori, utxune hori beti hor buruan daukagulako eta kosta egiten delako batez ere sustapen kontuetaz eta negozio mundua zari garenean apostu bat egitea beti saia delako. Bai, nik uste dut bai berriro ere indarrean daudela. Eta indarrean daude nik uste dut ere sare sozialak eta indartu dialako. Osa, sare sozialen etorrerarekin viralizatu dira edukiak askoz gehiago, ez konpartitzen da. Leheno, aipatu dago, RSS bidez zehatzen genitula, etortzen daizkio gure inboxea, eta hori zabalduko zenun pare bati interesatzen zaiona. Gaur egun jartzen duzu Facebooken, zabaltzen duzu, eta zabaltzen da askoz ere, osa, viralago, RSS da oso virala izaten, ez? Edo oso virala da, behintzat, leheno baino gehiago iristen. Eta badago parte bat, igual ez da nahitz egin, eta da, lehenoagian bai zeuden gehiago blog pertsonalak, hau da, zure hobi afizio batetik sortutako blogak. Eta gaur egun badago hori, baino baita dago ere blog komertzialak. Da, gure adibidez, kaixomaitia.eus bloga bai da komertziala, hau da, edukien marketing, inbound marketing hori erabiltzeko, sortzen dian edukiak blog formato batean, erakartzeko webunera, zure webunera, bisita horiek, ez? Hau da, interesgarriak izan daitezkeen eduki horiek zabaldu blog bidez, bide batez zure webune etortzeko, ez? Eta blog komertzial horiek asko ia edozein markak dauzka gaur egun blog komertzial bat edo gehiago, osea badaude marka asko dauzkatena gaika edo produktu bakoitzeko blog bat, ez? Eta nik uste horrek ere ekarri dela eta jende horrek azkenean blog komertzial horiek bilatzen dutena da ez zuzenean markarekin markari buruz hitz egitea, baizik eta markarekin erlazioa dukaten gaiekin, eta gai horiek sortu dezakete interesa. Eta hortikan etorri da, gero sare sozialen zabaltze horrekin, etorri da blogen indartze hori, ez nik uste dut. Bai, askotan ikusi da, blogak versus sare sozialak hor kompetentzi bat bezala, zuk gehiago ikusten duzu sare sozialak bozgorailu bezala, ez? Bai. Bueno, ni pesimismotik ez, baina realismo erradikal batetik hitz egingo dut. Eta da, netzako sare sozialak eta Facebook, egia da etxaitza bereziki Facebook. Etxaitza bezala kokatu ditugu blogarien munduak. Eta egia da, aldi berean, bisita gehienak hortik etortzen direla biraltzen direnean. Baina errealitatea da, eta oso gogorra da, esatea, gehien partekatzen ditugun edukiak ez direla blogenak eta ez direla lehen bezain beste blog zabaltzen. Hau da, edabideek eta bereziki edabide handiek zentralizatzea lortu dutela agenda, lehen blog txiki batek
zabaldu askoz ere kasualidadez edapen gehiago lortu zezaken, orain birala, osea denok zabaldu izakego Facebook eta Twitter bidez, baina gehien zabaltzen direna benetan estatistikei behiratzen badiegu, dira edabide eta batez ere handiak. Alde horretatik, badauzka bere gauza hon eta txarrak. Baina pixkat realismo erradikal honetatik ere, esan nahi dut, ba, iaia nostalgiatik ez dut hitz egingo, baina esan nahi dudana da, ba, Facebook eta Twitterrek sortzen du gehiago eduki efimeroa eta nolabait gure mezuak edo postak zabaltzeko aukera. Facebookek sortzen du ez bai efimeroa den edukia, baina bai eduki kautiboa. Eta alde horretatik atzerapauso bada bereziki hizkuntza gutxitu batentzat. Eta hau argi eduki behar dugu. Hori gertatu zenean, hau da blogetatik sare sozialen erabilera masibora pasatzen hasten garenean, hizkuntza guztietan gertatu zen, baina pasa ginen eduki mailan igual 4 urte edo 3 urte atzera. Hau da eduki aksesiblea eta publikoa. Blogetan sortzen zena ja ez zen sortzen edo gelditzen zen nitxo itxi horietan. Eta hori brutala da. Baina aldi berean beste hizkuntza batzuetan gertatu etzen bezala, gure komunitatea oso militantea denez, mantendu zuen sortze ratio oso handia. Eta alde horretatik oraindik badago aukera eta uste dut blogetan bai emango dela, osea bai ematen ari dela holako revival bat. Zergatik ez potentzia mundial bat izatera iritsi gaitezke, ez? Ikusten duzu, negatibotik positibora jo naiz, eh? Baina, bueno, ni gaur pixkan nago iaia kuantiko, ez dakit nola esan, bai. Bueno, nik blogen egorari buruz eta orokorrean ez, bakarrik euskarazkoena. Nik uste dut orokorrean eduki guztiak daudela inoiz baino gehiago eta inoiz baino garrantzia gehiago dutela, ez bakarrik blogenak, baizik eta interneten topa ditzakegun bestelako euskarri batzuetan ere bai, bideoak baina ez dakit, eske uste dut gainera mai inguru honetan igual sustapenaren inguruan, baina ez euskarazko blogen sustapenan, eta norberak bere bloga sustatzea edo hitz egita zen ez galdetzen dut, vale. Ez kontua da, azkenean ere da gero ta ekosistema asko aldatu da. Audientziak ere gero ta gehiago dira, alegia esango da inoiz baino gutxiago irakurtzen da, ez da egia, inoiz baino gehiago irakurtzen da seguruenik. Beste kontua da zer irakurtzen den. Inoiz baino audientzia gehiago daude iristeko ere bai. Baina gero eta zailagoa da ere bai audientza horietara impactoarekin iristea, zergatik, gauza asko daudelako, ohitu garelako geure begien aurretik pasatzea irudi pilo bat eta automatikoki deskertatzen ditugulako, enfin, egoera nahiko konplejoa da, baina biztakoa da, edukiak daudela inoiz baino indartsuago eta hoien artean blogetan sortzen diren edukiak ere bai. Eta sare sozialekin, aipatu duzuenarekin guztiz ados, baina egia da ere, nik sumatzen dut azkenaldian sare sozialetan ere gertatzen ari da gauza bat, eta adibide batekin ongi ulertuko duzue. Eta badauka zer ikusia ere bai edukiak kontsumitzerako orduan nola eduki labur, azkar eta efimero horiek kontsumitzera ohitu garen. Post bat birala bilakatzen denean Facebooken, printzipioz birala bilakatzen denean Facebooketik etortzen dira bisita gehien. Izan ditzake agian 5.000 atxegite, baina Google Analyticsek esaten dizu 5.000 atxegite izan da ere 700 pertsona bakarrik iritsi direla zure webgunera. Alegia, 5.000, eta datu realekin ari naiz, ez barkatu, atxegiteak igual gutxiago izango lirateke, ze 5.000rekin baliteke gehiago iristea. Baina, osea, atxegite eta bisiten arteko tasa hori txikitzen dihoa, gero eta gehiago. Leno igual 2.000 atxegite bazen dituen, igual 1.500 lagun zuzenean pasatzen ziren artikulu horretatik. Baina gaur egun, 1.500 atxegite horiekin, ez zera iristen 500 lagun erakartzera zure blogera. Orduan, bi herenek ematen diote atxegitea, argazkiagatik, edo tituloagatik, edo gaiarekin afinidadea dutelako, eta bar, baina ez dira iristen. Eta, gero eta konplejoagoa da, gero eta gauza gehiago daudelako, komunikazio komertziala ere gero eta presenteago dago, komunikazio komertziala edukien bitartez ere bai, gaixo baiteak egiten duen bezala, eta orduan, gu sortzen ditugu mekanismo batzuk gauza horiek gaur begien aurretik ezabatzeko.
Bueno, ba, argiatik guretzat erraminta interesgarria da blogena. Guk blog komunitatea sortzeko alegina egin genuen, ja duela urte batzuk, 2013an ere ba, deialdi zabalo bat egin genuen, eta ja blog komunitate interesgarria daukagu. Eta guk ba, gure filosofia txikitik eragitea bada, eta blogak guretzako badira erraminta hori, bloga pertsonalak dira gure gurea etorriz behintzat, ez? Eta gaur egungo komunikabidea handi hoietan konpetitzeko sinesgarritasuna dago krisian. Gaur egungo gizartean eta komunikabideek jokatzen duten paper horretan blogak badira alternatiba bat. Askotan jendeak masiboki kontsumitzen ditu komunikabidea edabidea handiak, baina ez daki haren atzean zer dagoen, ze erakunde nor dagoen, ez? Ohitu gera masiboki kontsumitzen, baina blogen kasuan pertsonak daude atzean. Horrek sinesgarritasuna ematen digu. Eragiteko edo zerbait esateko daukanak gure plataforman ba badauka lekua. Eta sinesgarritasunari plus bat ematen dio pertsonala izatea hor idazten duena. Eta bueno, ba, guke erreferentzialtasuna bilatzen dugu eta euskeraz izatea. Eta bueno, hori da guk argiatik zabaltzen deguna, ba, beti txikitik eragiten eta bueno, ba, bozgailuen laguntzarekin inokok esan duen bezala, ba, sare sozialen laguntza eskaintzen diogu gure plataforman idazten duenak. Bai, denetari dago. Guk bilatu ere egiten ditugu eta gurera proposamenak ere etortzen dira. Gurera proposamenak etortzen baldin badira, guk ariketatxo bat eskatzen diogu eta da pentsatzea beretzako batez ere, blogarientzat batez ere, zer esan nahi duen, ze maiztasunekin eta zertan eragin nahi duen. Ez da guk jartzen ditugun baldintza direlako, baizik eta bueno, berak pentsaraztea importantea delako, ba, bueno, bere plangintza egin ahal izateko. Eta gero guk, bueno, ba, hor ematen diogu aukera, ba, gure webean zabaltzeko, sare sozialen bidez zabaltzeko, edota kasu batzutan, astekarira ere ekarri izan dugu edukia, bere baimena eskatuta, eta bueno, ordaindu ere egin izan dugu ba, birziklatzeagatik eduki hori, ez? Eta beste kasu batzuetan ba, guk bilatzen dugu. Bilatzen dugun kasuetan ba, gonbidatzen dugu gurera txertatzea, gure blog komunitatean txertatzea, eta bueno, informatikariarekin jartzen dugu harremanetan, ba, nola nahi duen txertatu eta ze baldintzetan egin nahi duen, ze estetikarekin eta bar. Orduan, bueno, ba, nahikoa da blogak abilduargia.eus ere idaztea, norbait animatzen baldin bada, ba, gurean idazteko. Hain zuri datorkiztu. Bai, orain kaixo ematen tartea da. Zuen blogean, bueno, hotx desberdina daude. Nola egiten duzu hori, nola da, bueno, edukien aukeraketa, gonbidapena, hori aldatuta pixkate behaiekin, nola egiten duzu zuek? Ba, hoi hasi, bueno, guk damak egu urte bete. 2005-teko abenduan hasi ginen, internoki, nita hemengo neska hau ere, bere garaian kaixo maitean zegoelako. Eta hasi ginen, gu, idazten, edukiak gu idazten, basa, etzen ginen, astean behin, edo horrelako zerbait idazten. Eta ni, pertsonaki, beti izan edet, nahizela Excel pertsona bat gehiago, Word pertsona bat baino gehiago, eta etzaite, nahi etzai gustatzen idaztea. Orduan, bilatu da ditut kolaboratzaileak, hori garbi dago. Eta inguruan, ba, bueno, pues inguruko jendea ezautzen duna, eskaini aberre idatzen dizun jendea, batzuk baiezkoa, beste batzuk ezkoa, eta hortikan sortu zen gero ere egin genuen deialdi publiko bat, edo bueno, zabaldu genuen saretan eta behar, ea inor kolaboratu nahi zuen, eta etorri zei, bueno, eta etorri dira horrela, bueno, nahiko kasualki sortutako, ez da, hainbeste bilatu, haizik, eta pixkata atentzio, pixkata diegon, eta ikusten dezunen aukera, ba eskein, ez, ari gaitu, ez, hau daukagu, eta baldintza hauetan, egingo genuke. Saiatzen gara, eta horre nahi patu du, eta oso importantean irutzait, kantitatea ere, kalitatea bai, baina kantitatearen ikustetu oso importantea dela. Eta, ze azkenen kantitateak, impacto horiek, pum, azkenen errepikapen horrek,
ematen dizu zeori. Orduan gauza batzuk egin ditzakezu, kalitatezkoagoak, erreportaiagoak, potenteagoak zure txikitasunean da zure humiltasunean. Eta beste batzuk egin ditzakezu gauza arinagoak. Meritzu gauza pues testu gutxiagoekin eta bueno, ba gauza itzulpen bat erresa izan daitekena edo horrako gauzak, ez? Eta erreportaien inguruan bai saiatzekea alde batetik bueno, ba, esan dauka kalitatezko edo interesgarriak izan daitezkeen gaiak jorratzen euskeraz eta bai egiten duguna da gure kolaboratzaile ordaindu. Orain gutxi ere atera da horrelako datun bat, ez dakit publiko no zehatu zuten ikerketaren bat, bueno, beste kolaboratzaile, osea, Sirian Alepon dagoen pertsona batek reportaje batengatik zeko baratzen duen. Eta bueno, pues hori horrela izanik, nola, nik ez dudan hortan sinisten, ba gure txikitasunetik ere saiatzen gea hori bentzat ordaintzen, ez? Eta hori. Eta kolaboratu nahi dut baten batek duaino, pues ongi etorri izango da, baina bai saiatzen gea aldeun enean hori egiten, ez? Zuek ordaintze duzue, zaila da, bueno, zaila, imposiblea, realismotik itzengo, blogetatik bizitzea euskeraz, baina zerbait monetizatzea posible ikuste duzue? Nik batetik desberdinduko nuke blog korporatibo bat zurea bezala, ez? Beraientzako bistakoa da, badela teknika bat, erakartzeko bezero posibleak, irudi, marka irudia indartzeko, eta bar. Blogei dagokionean, orokorrean hitz egingo dut ere bai, ba, ez da erreza monetizatzea blog baten egiten duzun lana. Gaur egun, horrela, profesionalki edo bloga modu pertsonalean hasi eta profesionalki lanean ari diren eta beste hizkuntza batzuetakoei buruz arituko naiz, ez baitut ezagutzen inor, euskerazko blog pertsonala euki eta blog horretatik bizi denik. Baina bai ezagutzen ditut gaztelaniaz bizi direnak. Gertatzen dena, gutxi batzuk direla gaztelaniaz dagoen, batindik batez ere bidaia blogen ekosistema ezagutzen dut, ba, hoien artean, gutxien dira benetan hortaz bakarrik bizi direnak. Eta aipatuko ditu zeintzuk diren beraien diru sarrera nagusiak, bai? Guk hortan lan egiten dugulako eta ezagutzen ditut. Batetik bisitak, baina bisitekin publizitatearekin diru sarrera desenteak edukitzeko bisitari asko eta asko behar dituzu eta bestela apenas den errentagarria publizitate hori jartzeko egiten duzun lana kubritzeko ere ez badituzu milaka eta milaka bisita. Diario del Viajero alde batzera utzita, dela weblog SSL-ko sareko blog bat, blog komunitario bat, eta segurazki gaztelaniaz gehien bisitatzen dena. Hortaz aparte, personalki edo bloga sortu dutenen artean, 400.000 erabiltzaile bakar ditu hilabeteko bisita gehien dituenak. Hori, eta hala ere, segurazki publizitatetik bakarri bizitzeko ez da nahikoa izango. Ez nago seguru, miratu beharko nuke. Baina badakit beste diru sarrera batzuk ere landu dituela hasieratik, behintzat bisitetatik edo bisiten mende edo egon behar baduzu oso zaila delako. Eta zeintzu dira, gaur egun egiten dira esponsorizazioak, marka batek esponsorizatzen zaitu, bere markaren presentzia segurtatzeko zure argazkietan edo beste modu batera edo banner bidez edo dena delakoa, post patrozinatuak edo deitzen diren horiek, betiko publi reportajeak, ez, norbaitek ordaintzen dizu gai bati buruz hitz egin dezazun, marka bati buruz, destino baten inguruan. Gero ere, baina bisita asko eukita, publizitatea ez, baina afiliazio kanpainak, hau da, zuk URL baten bidez jarraipena eginda salmenta eragiten baduzu e-commerce batetan, denda, online denda batetan, ba, komisioa irabazten duzu hortik, ez? Eta gero, zerbitzuak salduta. Zena dut, azkenean, eta marka pertsonala aipatu duzutele, oso garrantzitsua iruditzen zaineri, azkenean bloga bada erakusleio garrantzitsu bat, batez ere bizita asko badituzu, marken aurrean ere, eta marka gaina horri begira ari dira, eta zer zamarren, joan zaite, ari nintzen, azkenengo, zera egin,
zerbitzuena, bai, zerbitzuak eskaintzea, ez? Azkenean, bueno, bazu blogaria bazara, baina bideoak txukunak egiten badituzu, ba, bideogintzan adibidez hasi dezakezu agian lan bat, zuk eskaini dezakezu bideoak egitea, ordainduz, ez? Edo blog korporatiboentzako lan egitea, jakinda blog korporatibo hoietako arduradunek agian ezagutzen zaituztela gai batetan esperto zarelako, ba bueno, hoientzako lan egin eta hoientzako publikatu kobratuta, ez? Eta horiek dira nagusiki dauden blogarien artean dauden diru sarrera. Pasata beste aldea berriro, blog korporatiboi begira, zuek bueno, egiten dituzte alako estrategiak, nola lantzen dira, adibidez, planteatzen zuen enpresa bati, haizue, komendiko litzaizueke blog bat egitea, eduki estrategia bat dago atzetikan, plangintza bat, honi buruz itzingo dugu, honi buruz, edo nola jorratzen dian olako gauzak? Bueno, guk artemanetik etortzen zaigunean bezero bat edo bai proiektua inguruan ditugun proiektu guztiekin, lehenengo gauza da nortzara, zertzara, zer behar duzu. Osea, ez dugu bat batean bidaltzen itxaso digitalera, ze igual ez du behar, baina bueno, egun normalean ohikona izaten da behar izatea, bale? Baina beti ere ezberdintasun hori egiten da. Kasu horretan aipatu zuen bezala eta aurretikan besteok aipatu zuten bezala, ezinbestekoa da estrategia bat bideratzea. Ze bestela zer gertatzen da askotan blog eta bueno, guztiarekin bezala improvisazioan galtzen garela. Osea, egunerokotasunak galtzen gaitu eta aurretikan estrategia bat egiten ez baldin bada oso zaila da gauzak lortzea, gauzak neurtzea, jarraipen bat egitea eta hobekuntza prozesu hori sustatzea. Orduan, egiten dugun lehenengo gauza da estrategia bat pentsatzea. Estrategia hori pentsatuta helburuetan eta batez ere publikoan, bale? Zertarako, bueno, gero eduki horiek zehazteko eta eduki hori kalitatezkoak izateko, kalitatea, bueno, ba, kasu bakoitzean modu baten edo bestean, baina eti ere publikoarentzat kalitatezko edukiak eskaintzeko. Orduan, marketing digitaleko estrategia bat bideratzen dugu normalean, bueno, proposatzen dugu, eta horretan beti oso garrantzitsua da, leheno Inigo aipatu duen edukien marketinga. Edukien marketinga blogekin, sare sozialekin, eta zure negozioa edo zure proiektuari buruz hitz egiten duen guztiarekin, nolabait, ez? Guk beti hori eskaintzen dugu behar baldin badute. Eta prozesu horretan beti ematen diogu garrantzia asko eduki plan bat izatera. Eta eduki plan hori beraiek kudeatuko dute edo guk agentziatik kudeatuko dugu. Hau da, guk idatziko ditugu artikulu horiek edo beraiek izango ditu, baina beti ere saiatzen gara jarraipen bat egiten eta zuzentzen betiko kazetaritzan erabili den betiko editorial bat, ez? Plan editorial bat, nolabait. Ba, gauza bera, baina digitalean. Zuek argian topatu ez duen noizbait arazoren bat, blogetan idatzitako edukien inguruan, adibidez, ba, polemikaren bat eukidezu edo blogari bati zuzendu, aizu, abarkatu, hau, ez dut esaten zentsura, baina zerbait, anekdotaren bat daukazu hortikan? Bueno, guk ez dugu baldintzarik ezartzen, guk errespetuzko minimo batzuk betetzen diran bitartean eta zerbait interesgarria esateko duen bitartean, guk libre uzten dugu eta gaina zabalkundea ematen diogu, guk Creative Commons lizentziapean ditugu eduki guztiak eta honi zabalkundea ematen diogu eta eduki horrekin norbait ez badago ados edo, ba, zuzendu daiteke iruzkinen bidez blogariaren gana. Bino, guk alde horretatik, ez maiztasun aldetik, ez eduki aldetik, ez dugu mugari jartzen alderantziz. Guretzat, zenbat eta eduki mota desberdin gehiago izan, dena delakoa ere, ba, astekarirako, webgerako, tematika askotan iritsi ezin gaitezken gaietara, iris gaitezke blogarien bitartez, beraz, ba, Google Libre.
guk ez dugu eduki. Gurean hala ere argian, bueno, ba argiako komunitatean bloga txertatu nahi duenak, normalean ezagutzen du ze komunitate dan eta zer dan gure guk bultzatzen deguna. Eta gu harremanetan oinarritzen gara asko. Gurean blog bat idazten hasi dena askotan bukatu du astekariko arpidedun izaten edo baita ere gure arpidedun txokorako edo egunerako materiala uzten zozketak egin ahal izateko, ez? Harreman bide bada guretzat eta gu sustatu nahi duguna da euskerazko blog erreferentzialak izatea. Zu ona baldin bazera lantzen dezun gai horretan berdin da polemikoa izan edo ez. Orduan arrakasta izango duzu, ez? Eta guk libre uzten dugu. Bueno, asko hitz egin da bai aurreko mai inguruan bai hontan jasi aipatzen da bai baino gehiagotan komunitatearen kontua, bueno, hor badaude bestelako plataformak, medium bestelako plataformak ez diela komunitatea sortzen, baina bueno, emate dute eman dezakete alako baterak eta bat. Ze iritzi daukazu adibidez Gorkak holako plataformen inguruan? Bai. Bueno, medium ez ezagutzen da plataforma bat. Nun publikatzen duzu, dakazu zu egile zara, zure artikuloen inguruan, blog antzeko bada, baina ez dakazu blog batek emango lizuken personalizazio maila guztia. Baina erantzuten diote, plataforma haue guztiek erantzuten diote behar bati, eta da, errez hasteko aukera. Hau da, nezako komunidade batek hola arrakasta izateko baditu komponente batzuk iaia bere biziko, osea, garantzua direna. Bata da, errez hasteko aukera, eta mediumek eskatzen du. Bigarrena igual da, entorno edo testu inguru egoki batean kokatzea da, galderak egiteko erreztasuna, eta baita ere, irakurleak izatea hasieratik, edo baita ere beste gile batzuk lagunduko dizutenak, hori gertatzen da, tematikoak diren komunitatetan, edo argia bezalako tokietan, nun ja sostengu edo aterki moduko bat, edo baita ere blogariak, edo lehenblogak.eus bezalako plataformetan, nun beste batzuekin topatzen zaren. Eta hirugarren aritzateke eskalatzeko aukera, nolabait zuia iristezan tope batera, ez? Eta hortik gora, ez? Blog propioa izan, domeinu propioarekin eta horrelako gauzak egiteko aukera. Hiru horiek ematen badira eta maila horretan ematen badira komunitateak arrakasta izan dezakela uste dut. Gero beste komponente bada, arrakasta izan dutenek paso ematea hurrengoei, bai? Eta denetan fijatzen bazea medium bezalako plataformak badaukate erantzun bat. Hau da, errez hasi zaitezke, sartzen zara eta irakurleak izango dituzu. Eta eskalatzeko ez, baina bai nolabait ziurtatzen dizu algoritmoak gai konkretu baten inguruan baldin bazea referentzia emango dizkizula alik eta bisita gehiago edo hori. Orduan badaude ondo pentsatuak, baina kontutan hartu behar dugu ze nolako kalteak ere sortu ditzazken. Orduan hasteko ondo daude edo ondo egon daitezke eta estrategia baten barruan ere planteatzen badituzu oso egokiak izan daitezke, baina berriro eror gaitezke edabideen edo zentralizazio prozesu horietan eta alde horretatik kontu zibili behar gara. Baina nik uste dut badagoela, eta iguala arraro da nik hau esatea, badagoela era horretako plataformen beharra, ez plataformaren beharra baizik, eta horrelako batzuk sortu edo hori behintzat izan daiteke tematiko, estrategia tematiko baten baitan, edo bueno, baina komponenteak baditu arrakasta izateko, eta komunitate baten ordezko bezala ikusten dut. Guk uste dut komunitateak eraikitzera joan beharko ginukela. Eta hor faltan botatzen dut, esaten dugunean, teorikoki euskal komunitatea eraiki behar genukela, ekimen konkretua komunitate horiek eraikitzeko. Gu bere garaian, blog sobietak egin genituen, informazioaren beharra egon zan, ezer etzekien jendea bukatu zuen, hosting bat erosten, bere blog propioa eramaten, eta egun batetik bestera. Osea, iseri 24 ordu, eta jazta, ez da asko behar benetan. Eta horrelako ekimen konkretuak egiten berriro igual hasi barrea. Nik uste bai, ez. Igual bai. Beti bazkari bat edo fari bat. Hori beti. Leno, nahi zenu nahi patu zerbait monetizazioaren inguruan? Justo aritzek komentatu du hor 400.000 bisita, hor bazegola top blogerroitako bat, 400.000 bisita bakar hilean, ez? Esan duzu. Eta datu bezala, kuriosia ez, normalen mendatuak ez dian merten, ez da inorrak ezakigu basten datuak zer dian, eta tipo batek komentatu zian hola kointziditu nun ze batean, behar dauka blog antzeko bat, txorradak jartzen ditun blog bat, txorradak, osea, bideo txorrak jartzen ditunak, eta behar esan zian zauzkala 800.000 bisita egunean. Bai? Igual, ez dut esango zein dan izena, baina, bai.
Bloga. Eta tipuak esan zian fakturatzen ditula 10.000 euro hilean horrekin, ez? 10, 11 mila. Bueno, honek erderaz, baina bueno, bai izan. Bai. Eta claro, gado beste komponente bat monetizazioan dala. Zuk 10.000 euro fakturatzeko beak webunea fakturatzen ditu 20.000. Bai? Ze azkenen badago gestore bat, publizitatearen gestore bat egingo dizuna guztiori. Zuk ezin duzu 10.000 fakturatu. Txorradak honek publikatzen ditu 28 post egunean, esan zian. Hortara dedikatzen zan bea, txorra asko dira, baina bueno, badaukazu sare bat, ez beak bakarrik, bazeukan, ez da saretikan hartutako gauza biralak, ez? Eta, gano, zuk ezin duzu, beak bazeukan komunitatatxo bat, Ego Ameriketan eta Estatu Espainiarrean edo. Bai, ez bere entzako larean, baizik, eta bialtzen zion, fidelizazio, komunitate bat laguntzen ziona hori egiten, ez? Eta, claro, hori, lan hori hartu, eta gero gainaz gestionatu behar bat zure publizitatea, orduan, horrek, beak esan zian, 140 eramaten zula publizitatea, bueno, gestionatzen ziona, medioa gestionatzen ziona. Bai. Oso denbora gutxi daukagu, galderentzako, nahi behar zuen galderen bat egin? Nor da zure laguna? Nun bizi da? Ah, bueno, ezaguna. Nun bizi da? Tzun. Zirkula izten nahi da. Euskaldun bakoitza sartzea egunero. Asko da. Galderaen bat? Bukatzeko galdera abstraktoa, leheno, aipatu den galdera abstraktoa, Kontxa Belaskok esaten zuna, Mama Kirosel artista, ama euskarazko blog bat irekin nahi dut, zer esango lioke ama batek, zuek ama izango bazinate, zer esango zenioke euskarazko blog bat irekitzen pentsatzen nahi den norbaiti. Norbait edo erakunde bati, edo enpresa bati. Amatasuna oraindik an, ze, baina egia esan, zentzu horretan, nik beti, eta behin baino gehiagotan egin diot zanatzen ere buruari, ez? Osea, sare sozialak zein adinetan, mugikorrak zein adinetan, jo, nik ikusten dut umeak, ikusten dut txikiak, ez esaten, jo, nik mugikorra eta sareak erabili nintzenean asko zandiagoan nintzen, eta jo, ze muga ezarri bar zaizkio umeari, nola mugatu hori? Beno, ikusten dut mugatzea ez, igual bai ezakita, eta bezala edo, saietuko ama bezala. Ez, badakit, baina esan nahi dut, bueno, ba pixkat jakitea zertarako ari zaren blog bat sortzen, zure helburuak ondo sartzia, negozio bezala, orain, negozio bezala zure helburuak ezarri, jakin zerri buruz ari zaren hitz egiten, horretan profesionala izan, nahiz eta txorradak izan, ba txorradak esaten profesionala izan ere bai. Eta izan maiztasunat eta egin jarraipen bat gerora ere ba beti hobekuntza egiteko. Ba, Kontxa Belasko bezala ez, baina Txenikek erantzuntzun astrofisika euskaraz irakasteko, jakin bertela astrofisika eta euskara. Eta blog bat euskaraz zateko, berdina, ba, gurezu blog bat eta euskaraz idatzi ez. Eta nik uste horrekin nahikoa dela, nik animatuko nuke, inor bali maduka zer esanik, euskaraz zituko. Eta ni nero niz nahiz konsideratzen bulgaria. Osa, hor, kasumetia dago eta daukago blog bat eta gustatzen zait ateratzen duguna, baina ni neu ez nahiz konsideratzen bulgaria. Bueno, neri bloga beti iruditu zait, era pertsonalean bereziki dala tresna bat laguntzen diguna pentsatzen eta gure burua egituratzen. Osa, idatzi behar dezunean eta bestentzako idatzi behar dezunean bereziki irakurriko zaituztelakoan edo, bai? Ba, zure barnean sortzen da mekanismo bat eta balio du pentsatzeko. Eta horrek asko laguntzen dut. Neri bereziki interesatea etorkizunari buruz pentsatzea. Hau da, zein izan daitezke, bueno, etorkizun posibleak, ez? Eta hori orain ere kolektiboki ari gara egiten blog korporatiboa, ez da, ETZIPM da gure gaina, gure eguneroko egitekoak finantzatzen du ETZIPM egin alizatea. Baina guretzako da, probatu nahi genuena, ea pertsonala kolektiboa ere
tresna blogen tresnaen balioa kolektiboa ere bazen. Hau da, pertsonala kolektiboa eramaten dugunean, ea pentsatu ditzakegun elkarrekin etorkizunak eta etorkizun interesgarriak. Eta netzako hor dago blogen potentzialidadea, orduan. Eta bestea da, alduntzea. Azkenean horri, prozesu horri, horrek ematen dizuna da alduntze gaitasun bat, zure buruari buruz, etorkizunari buruz, eta zure pajeo edo zein izan. Liburuz, ari zarela pentsat, txorradak ere izan daitezke, ari zara lan bat egiten, eta alduntzen lan bat zen, gaina garantzua da esatea. Ez zer esateko ez daukagula, esaten digutenean, nik ustet, rebindikatu eta aldarrikatu behar dugula, edo zeinek, edo zer esateko gaitasuna daukala, inkluso txorradak. Bai, bueno, nik ere pixka bat galdetuko nioke zergatik nahi duen bloga sortu, ez? Guri enpresara batzuetan dei egiten digute eta esaten digute influencer bat izan nahi dut, zer egin behar dut? Eta, bueno, orduan, bueno, helburua bada nolabait ba hori, ez? Soilik ba bueno, notorietatea lortzea edo dirua egitea edo esango nioke ez egiteko. Helburua bada ba komunikatzea edo zure pentsamentuak nolabait ordenatu eta blog batetan reflejatzea edo incluso marka personala egitea gai baten inguruan aditua zarelako, ba bai. Bueno, bani zer esango nioken, bueno, gu tradizioz prentza idatzitik gato zenez, gurea bai izan da sakontasunean aritzea eta hor idatzizkoak izateak, bueno, borkak esan duen bezala, pentsarazi egiten dizu eta hausnartu zer esan behar dezun eta nola, ba animatuko nuke, bai idatziz egitea, bloga oso erraminta interesgarria dela horretarako, eta eragin nahi balin badu, ba bloga erraminta ona dela hortarako. Gero aurkituko ditula horri zabalkundea emateko moduak. Hortik bizitzea zaila izango du, segurasko, bera personalki aritu ez gero, blogosfera horretan, plataforma komunitate batean errasago egingo du, baina animatuko nuke komunikatzera gehiago ez hainbeste negozio egitera. Negozio egiteko badakigu bisita asko eta asko beharko dituzula patrozinatzaile bat etortzeko zure gana. Baina komunikatzeko. Gauzatxo da bakarri gainatzeko. Horain eritu gartu zure. Ez, nik esango nuke, berak esan duena oso garrantzitsua dela. Nola bait, blogak arrakasta izan dutenak ez dira hasi arrakasta